Gaurko egunei emango diogu hasiera, jantzi mantala. Bai, jauna. Hori da. Lanego prest jarriko gea. Prest jarriko gara. Eta gaurko honetan, bueno, gozo kontuak. Bai, bai, gaur lehenengo Iazabal gazta tarta bat ingo deu. Hori da, osabaiak izango dituz momentu batean. Bai. Arrautzak, azukria, Idiazabal gazta freskua, gurina, irina, esne gaina. Lehenengo ingo deuna da, Bai. masa edo galleta hori prestatuko deu. Hori da. Eta horretako, hemen dauzkeu alde batetik irina. Lehen da bezi masa, eta ego labian sartzea galleta bat bihurtuko da. Hori da. Orduan, gehituko dugu azukrea. Hori da. Gehituko dugu mantekila. Mantekila saiatu gea, pixkat pixkat, pomada edo, hori da. pixkat bigunduta jarrik behar dugu. Gero errazago amazteko. Bai. Gogoratu geho kantidatiak eta horrela oan ez ditugu esan, baina webgunean ipeginiko ditugula, Hori da. Beda, ikusi ze detaile polita. Ikusi ze detaile polita, Bai. Bi gorringoko arrautza. Arrautza bi gorringokoa, Eta orduan, hau dena nahastu ingo dugu ondo. Hau sorpresa bat izan da, Bai, askotan arrautza jantzematen zaio. Ondixioa balima da, arriskoa da bi gorringokoa izateko. Orduan, hemen masa bat egin dugu. Orduan, masa honekin komeni zaiguna da guain, reposatu inber du honek. Orduan, sartuko dugu frigorifiko edo gozkailun, eta eukiko dugu, gutxi gora bera, urdu pare bat edo iruz. Eta gero ja, pasatuko gea, zabaldu. Nahi zuen zigarbi txiki bate pasatu? Hau guain. Bai, ez da txiki honetan, kurioso pasatu mazu, eskuko ala danak endu eta listo. Hori da, bai. Banator. Oso ondo bili. Oso ondo. Zau bere puntuen dago, Laneako prest. Hori da. Bueno, orduan egingo deuna da, masa galleta zabaldu egingo deu. Hori da. Hemen dugu prest molde bat, eta egingo deuna da, prestatu. Brasillokoa, ez da? Bai. Okazio nik uste ez da hola ezki. Eta egingo deuna da labean sartu. Bale, prest. 180 gradutan dakat, ondo? Bai, 180 gradu nik uste ondo dagoela. Prest dakat labia, Masa galleta egiteko, beharko ditu, 10 minutu, lasai, Orduan, irin pixka batako dugu. Hori da, pixka lan... Zpian. Hori da. Behakin zateko dugu, ez erasteko. Bai. Mazau badagizu era desberdinetan deitzen da, la pasta quebrada, eta hola. Guk galleta ditu dio, baina, bueno, maza berdina izaten da. Bai, zagartarta egiteko, eta, bueno, fondo bezala, hainbat... Aplikazio asko ditu. Hori da, hainbat tartentzako oso ondo. Batez ere, reposterin asko... Hori da. Asko erabiltzen dana, ez? Bueno, bueltak emanez. Bai. Zabalduko dugu. Hori da. Beak esan du rodilluakin, baina, bueno, euskerako teknika hitz berriak ikasten nahi geha. Barkatu bai ez, ezta, lehenengoa? Barkatu bai, baina erakutzire bai, Arraboloa, mendikan aurrea, Hori da. Momentuan nahi ezaten hitzak bi erata. Hau lasai zabaltzeko meni da. Hori da, bai. Estela... Bai, lodia, berez... Bai, eta... Otzetik ateatzen danen, landu egin behar da. Pixkanan, joan behar dugu, bere gorputza hartzen jongo da, eta... Zer ondo. Zer ondo. Zuk ere badakit, txorinek daukan zukaldia bezain bizta onak dituzula, hortzen aralar dakazu, Bai, esan hemen oso eskaparate politien gaude, baina gubizian tokia ere politia da, ez da? Aralarren magalen gaude, eta aralarko mendikate guztia ikusten deula, eta lanen aitzeko nik uste, bizta bikin betire... Bai, neguen txuri, errezago dala ez da. Berde koloriakin, eta aldatzen juten da, ez? Oso ondo, ia pixkat zabaldu deu gunei deun loditasunen, eta hori egingo deuna da, pixkat iskinak txukunduko izkiot, eta forma emango dio pixkat. Eta kasu honetan txukuntzeko kentzen dizku zati horiek, baina zati horiek berriz aprobetsatzen dira. Berriz iten da pelota, eta edozein beste zehaiteko, postre bateako, edo erabilizakegu. Bai, eta gaine aguantatzen du, Bai, honek... Glorifikoan da aguantatzen du. Bai, edo enbasatu dezakegu, eta... Bai, eta bestela, papel, fil hortan bildu ondo estutu, eta gorde. Hori da. Orduan, hartuko dugu. Gorgorrinda gelditzen da geho izozgailuan, baina pixkat utzi kanpoa, eta berriz ez eskuak ilanean azitzeko, ondo. Hori da, orduan hartuko dugu, eta egingo duguna da, hemen jarriko dugu. Orduan, saiatuko geana da, hau biazpuntakin hor forma hori da, pixkat barrua sartzen saiatuko gea. Hori da. Gaineko zontan, hauziezke hori, mazolek pasta badu, quebrada eskuakin berriz bat iten dala. Edo aukera daukegu adibidez,
Bera, egingo deu, erdia jarriko deu, eta gero, bueltakoa beste era bat egingo deu. Beste era bat, bai. Bueltakoa jarri deu, eta... Zuituta ongo zera, normalien, bai, borobila handiko egiten. Molde osoak erabiltzen ditu normalean, eta kasu honetan, Bai, gaurko honetan etxeko hartu duzu postre hau gazta tarta, zergatikan, da, bueno, Zaldibitikan Idia Zabalako gazta erabili dulako egiten. Naiz eta gero zagarrenak eta beste eratako bakiko dituzuen baitan, Baina gaur, gazta, bertako gazta, Aralarren egiten den gazta. Oantxe, aurki, ni pentsatzet, hartzai batzuk ja beratuta egongo diala, eta beste batzuk gotzen. Bai, normalen urriko hilabete hontan, batzuk geisten hasten die, batzuk haseeran, beste batzuk bukaera aldea, seguraldi dan. Hori da, eta aurten, udazkena zoragarri ja. Udazken oso... Bero gehiagi, baina gustoko, ateri gutxienez, eta beak angoian eutekore ondo. Ez da zartu hotza inazka. Udaberri neiko... kaskarra izan zen, bakit hartzai batzuk gora igo eta elurra intziela, eta ardi jezteko eta horrek baduk ere, ez? Hori da. Haigia pixkate forma ematen, eta moldea erabiliz, iskinak egingo ditugu, kendu, laixe. Dotore jarri. Eta, oain ingo deuna da, txulatu ingo dugu. Txulatu ingo dugu, masa, ez da din... Tenoriekin ez da, hori da, tenoriekin zurotxu batzuk ingo izkiogu. Eta beste... Behien inda nahiko, hola, Bai. Eta labean sartu horretik beste trukotxo bat. Ingo deguna da, zilar papera aprobetxatuz, barrun sartuko dizkigu, etxean dauzkegun garbantzu ale batzuk, edo erabiltzen ez ditugun barruna batzuk, edo kartatan museako erabiltzen diteunak. Horrela zagrau, gordetzeko musien ibiltzeko. Eta sobratu dien ale batzuk onuntako ere ondo etortzen dira, ez da? Bai, gehien bada pixu emateko. Bai, ez altxatzea, eta orduan labean sartzen deunen, ondo egiteko. Ez da masa bat, hojaldria eta bezala asko altzatzen dana, baina pixo pixka jarrizko beto. Bai. Oso ondo, prest daukeu, laben sartzeko, eta 10 bat minutun utziko dugu ondalaro bera dutan, eta gero bueltatuko gara. Oso ondo. Eneko labian prest daukagu, masa galleta egiten, eta bitartian, betegarria prestatuko dugu. Bai, jauna, hemen dauzkegu osagaiak, eta egin behar deuna da, oso simplea, denak nahastuko diteu, turmisakin nahastuko diteu, bai, ontzia berabiliko dugu, eta egingo deuna da, esne gaina botako dugu, azukrea botako dugu, azukreare bai, hori da, neurtuta dituzu, hemen daukeu gazta freskoa. Dana. Arrautza, gorringo bateko arrautza. Bai. Gorringo bat. Eta hemen Idia Zabal gazta. Osagai garrantzitsuetako bat, nahiz eta kantidadez egian ez izan gehien erabiliko deuna, baina zaporea emango dio. Ez que kantidadia gertatzaio asko ipinezkeo, bere graziare galdu egiten du. Bai, bizkate ekilibrio bat bilatu behar dugu. Hori da. Xeatuta dauke horretik, eta orduan... Ez que desberdin gelditzen da, tarta batien erabili, osoikan jan, ez? Bai. Hemen indartu bezala egiten da labian zartuta, eta orduan kantidadia pixka gutxillo. Turmisa pasatuko dugu. Hori da, birrindu egingo duzu. Birrindu egingo dugu. Hori da, bai. Listo. Bale, oso ondo, garbitu egingo dut. Etxoin hor soltatu, nahi benezu. Hori da, hortikan. Bale. Horteko deu. Entzule batzuk ezaten du, gauza komplikatuak egiten ditugula, ez? Baina, kasu honetan, osagai asko ditu, baina ez da komplikatu, danak poto berdinean astu egin ditugu. Nahi gustatzen zait, olako kasutan behintzat, eozeinak etxen egin daiken gauza bat izatea. Gauza arraro eta komplikatuk egitea askotan jende atzeatu egiten dugu. Gauza goxuekin erreztu egin. Errexen leikena, denbora gehiago gutxiago, baina ikusi ez du osagai normala die. Eta orduan, falta zaigun bakarra da, laben daukegun... Igual, pare bat minutu utzingo ditugu, Bitarte horretan hemen gazta badakazu,
eta aralarkoa da. Idiazabalgo gazta, baina konkretuki hau ekarri dut, herritar bat, hartzai bat. Bai, Gerardo Garmendia. Mozo ez izenez ezagutzen duen hartzai bada. Mozo. Eta gazta honek, berezitasune badauke ez da. Batzuk morroe eta beste batzuk hau mozo. Bai, eta orduan gazta hau da, mendiko gazta, bezala ezagutzen den gazta bada. Idiazabal gaztan barrun dago, baina nolabait berezitasun bezala, hartalde mendin daudenen jezten den esne hori erabiltzen da gazta egiteko, bertan egiten den gazta, bertan ondu, eta zuzenen, bertatik menditik jesten diguten gazta da. Eta nik uste dut... Eta hau adibidez lehiaketetan da parte hartzen dute baita ere, o beste erabatean sartzen da? Printzipioz berezitasun bezala utziko genuke. Nere ustez ez luke inungo arazo egizango, txapelketa baten parte hartzeko, ketu gabe, hor gero beste histori batzu gabe tarten, baina berezitasun bezala ez da. Nola baite, garai baten hartzaileak izaten zen bezala, mendin dauden garaien egiten da. Gazta egin lehike, beko larretan daude denen, edo mendin daudenen. Nik uste, honek bere berezitasunek baditula, beko larreetako belarra eta mendikoa oso desberdina da. Mendikoa askoz finagoa da, eta gaztan kalitatea, esneen kalitatea askoz hobea eta finagoa da. Oso ondo. Ea, labea nola dagoen? Bai. Hau, nik uste dut, egin behar duzu, krema zartu eta geho berri zartu barruan. Bai, guain ateako deu eta botako deu prestatu deune... Nola hartu duen koloria, berta bota eta beste pixket zartu. Eta laben sartuko deu. Ez da marma minutu horrela? Bai, nik uste dut marma minutu horrela berko itula. Hora jarriko deu. Ze polita gelditzen dira, razillokoa dianean, Bai. Eta guain temperatura... Emango dugu, 180 gradutan, jarriko deu, 10 minutun. Eta... Zeu goxua. Eskuak errega bintzat, Bero-beroa da. Badakabilidadia, izu, erretzen naiz, baina... Oso ondo. Baina, bueno. Erki. Hori da, ditu, Erki. Bueno, itxura bintzat txarra ez dauka, ez da? Ordu neiko deuna da, enplatatu ingo deu. Oso ondo. Hemen da, platera polita, ez da? Hotxen, aproposa. Totoria. Bai. Oain beroa dago, Zapia altzitzeko. Fíjate, altxatu nahi dut, horrela. Horrelaxe. Beroa da honen, kontuz ibili behar dugu. Kutxiuekin pixka laundu inbeko dugu. Kutxiuekin launduko dugu, desmoldatuko dugu. Guain arte horren txuko nehin da, guain buskatzen gara dena. Bakarra dakauta beha, ondo horten behar, Nik uste, Hori da, hau. Lehen da bizikoen erten zau, A la primera, zaten da mezela. Bai, hartuko dut traputxoa, eta moldeak kendin. Ze ondo. Horrexe. Ze ondo, Galleta bere puntuen, kolori eta dana. Hori da. Egingo diguna da, hemen daukeu sirope bat. Bai, mugurdiaren siropea. Mugurdiaren, bai. Ja, pixkate bakoitzak beak ze abildade dauken. Hori da, ze ondo. Eta belartxo bateo jarriko diogu. Zerra zure itxe ingurukoa? Bai, hau da, hierba bisa da, eta jarriko dugu. Badu, zaila beak, Bai, oso usaitxue. Hau gaur goizen bildutako izango da, Bai. Bai, gertzen da, fresko atorrela, eta batipat usaila, bai, txikila baina usaitzua. Gure xefaren azken ukitua. Oinarrizko galleta egiteko, irina, gurina, azukrea eta arrautza batekin, masa egin eta osgailan sartu. Betegaia, gazta freskoa, azukrea, esne gaina eta idiazabal gaztarekin birrindu osagai guztiak. Arraboilarekin zabaldu masa eta labean sartu. Galleta betegaiarekin bete. Berriz labean sartu. Eta bukaeran mugurdi siropearekin apaindu. Gogoratu guztioi, zuek etxean egiteko aukera dakazuela tarta gazta hau, baina baita ere non aurkitu leiken? Hemen Zaldibin, Lazkao etxe, Enekon etxian, eta bertan sukaldari dago baita ere. Eta berak egiten ditu loko postre goxuak. Eta orain dasatu egingo, nire momentu iritsi da.
Eizu, zea, eneko, ai ama, kauza da. Ez que, hola ertentzen danean, igual oti bazakan pare bat minutu gehiago, seguramente, baina, jateko orduan da gozada bat, Bai. Sufle bat balitu zela, ja. Hori da, bai, eta egilean zauzut ni oso sufle zalia nahi zela, Bai, barroa, Hola jateko krema, oso goxua, melosoa, eskoa. Eta baita ere, egile, momentu batean, belarra, ostro bat ejan behar dut, Hierba Luisa izena du, eta usaila, zoragarria, eta zabori ere bai. Honekin infuzio hartu ezkeo, zer sendatzen du? Oso ona, hoi gaitz askon kontrako izan lehike, batzuri emon. Hoi infusioa, janka da hundi bat egiten deunen, edo, mantzanien antzea, oso komenigarria. Gaurko honetan gaitz guztiak garbitu ditut, ezta? Oso ondo. Oso ondo. Hau zoragarria da, animatu etxean egiten, eta bestela, badakizuela azkao etxea juten.